luzaroan ahaztuko ez dezun egun bat. Bai, argi da, ez? Kostatu da, irabaztea itzulia, eta aurten ala iritsi da. 2 urteni joan Bahreinen garaipena gastatu gabe, eta aurten bai Valentzian, eta Andaluzian ere bigarren, Parisintzan etapa, segurako lehenengo partea inaiz egiten, eta ea martxan da seitzen deun. 16 urte, duela 16 urte, Iban Maiok irabazizun Hondarribin, eta zu gaur, urrengo Euskalduna izan zea Euskal Herriko itxura irabazten. Zer esan nahi du horrek? Denbora asko pasadala, denbora asko pasadala esan nahi du. Urte asko dira 16 urte, baina nik uste Euskal Txerrendularitza gori daula, ez? Txerrendulari gazte asko datoz, badauzko Murias eta Fundazion Euskadi horre, gure kantera zaintzen dutenak, eta beharrezkoa dianak, eta World Tour eta Continental taldeetan ere Euskal Txerrendulari bikain asko daude, eta gaur 16 urte eta gero nahi tokatu zait irabaztea, eta espero dugu, beste 16 urte itxoen beharrez izatea beste garaipen bat lortzeko. Nola bizi ezu gaurko etapa, seguro bereixa izan dela, etxetik hurbil, kilometro batxutara, nola izan da? Bai, emozioz betea, argi dago, gaur larunbata izan da, jende asko bildu da hemen, ezagun asko, familiar asko, eta etapa motza izan da, bageneiken hasieratik gortu bar gendula eta lehertu, eta hala izan da, ez? Azurkin bertan ja saietu geha gogor jotzen, eta hor jungea Jakofekin eta Uaeko bikin eta jeitxekin indartsuenak, eta diferentzi neko politia atera dugu, eta gauzazan mantendu behar izatea, ez? Eta azkenen lortu dugu diferentzi hori mantentzea eta garepena lortzea. Eta nola aspatuko duzu, Ormaiztegin jaitzarra? Esan ez pentsatu gaindi nola aspatuko duten, baina familiarekin, lagunekin saietuko nez afaritxo bat edo zerbait ospakizun polit bat egiten. Azkenekoz, esan zen duela zenbait urte Euskaltel desagertu zanean asko galtzen genula. Gaur asko irabazi dugu zurekin. Bai, argi dago, erreferentzi bazan Euskaltel, Euskal Txirrendularitzantzako. Lehen esan bezala badakigu dagoela fundazioa, Murias, baina goi mailako talde hori ez daukagu, baina nik uste urteak pasa ala, nik uste etorriko doala ez, taldetxo bat, zeren txirrendulariak badaude, argi dago, talde ezberdinetan, goi mailakoak, eta denbora mamartzaio ez. Eskerrik asko Jon, eta zorionak eskerrik asko batez ere herri honi disfrutatu izan ahal. Bale, eskerrik asko zuei. Bai, oso posik ez, aizkenean hainbeste borrokatutako garaipena izan da, eta hasieratik etxien gauzak behar bezala irten, Zumarrako erlojupekoa behar bezain beste denbora galdute urten gendun bertotik, eta baina ja Iruñeko etapatik egurre moten, atzo bai, gaur bai, eta azkenean lortu da garaipena eta oso posik. Oso modu inteligentean korrituta? Alda moduen, ez dakit, taldea indartxo egin duge, baina borak hasen olako itxuli egin daun, ez, lau etapagaz, eta geu ez geunden oso seguru asmatuko gendu nik, baina gaur azkeneko egune zen da hasieran izan da, izaldie bagenekiun, izaldie egitea kostako zela, gu gorde, eta gero hilbideak ematen zaben gogortasunez, gero denekin jo, ale egin dugu, ja Kalbariotik bertotik eta denagaz, eta gero aurrera egin daute hauek, eta bi liderrek izugarrizko hankak izan dituzte, eta hori gabe zan posible.